Kaixo guztioi, gaur irakatsiko dizuet jotzen usu txuria, txirularekin. Bueno, hasteko pentsatu behar dugu zer datorkigun lehenengo pentagraman, ezta? Bueno, ikus ditzakezuen notak dira do, mi, sol, la eta sol. Bueno, apur bat zaila da, batez ere beheko notak, bai? Jotzeko apur bat zailak direlako, ezta? Eta batez ere haize gutxi eman behar zaiolako, bai? Beheko do, vale? Mi, sol, la, eta sol, bai? Do, mi, sol, la, sol. Bueno, esan nuena, bai? Beheko notei eman behar zaie haize gutxi, bai? Eta gero, do, bai? Do, mi, sol, la, sol. Gero, saiatu behar gara, lehenengo pentagrama horretan esaldi bat egiten, bale? Eta esaldi hori izan behar da ligatuta. Nola egiten da esaldi bat ligatuta? Nik hartzen dut arnasa sakonki, bai, ahotik, bai? Zergatik ahotik? Denbora gutxiago galtzeko, bai? Edo azkarrago egiteko, bai? Eta sabela puztuz, ezta? Bueno, nik hartzen dut arnasa, puzten dut sabela, eta gero botatzen dut esaldi osoa haize korrontea moztu gabe, bale? Saiatuko gara. Bueno, eta mingaina, oso garrantzitsua da, haizezko musika tresnetan, mingainarekin egiten dut bai, ezango banu bezala, bai? Orduan, hartzen dut arnasa, eta nota guztietan bai? Gelditu bideoa eta praktikatu esaldia, bale? Hainbat aldiz, ondo atera arte. Bueno, bigarren esaldian, gutxi gora bera, jo behar dugu berdin, bai? Artikulazioa izan beharko da berdina. Zer jartzen du bigarren pentagrama? Hor daukazue, fa, la, fa, mi, re, do. Fa, la, fa, mi, re, do. Bale? Mi, re, do, beheko notetan kontuz, bale? Jotzen dut. Ez kendu, nik kentzen ditut atzak, zuloetatik, zuek ikusteko zeintzuk diren posizioak, bai? Nota horiek ateratzeko, baina hoberena da hau. Alik eta horbilen zuloetatik, bale? Bueno, eta bigarren pentagramaren bukaeraino iristen garenean, errepikatu behar dugu, ezta? Hor agertzen direlako marrabikoitza eta puntuak. Orduan, jotzen dut lehenengo pentagrama eta bigarrena, eta gero errepikatzen dut hasieratik, bale? Joko dut bi pentagrama horiek, jarraian. Bueno, beste gauza bat, ikusten duzuenez hor ez dago isilunerik. Orduan, zer egin behar da? Arnastu gabe ez, a ber, lehenengo pentagramaren bukaeran agertzen zaigu txuri bat, bai? Do, mi, sol, la, sol, txuri horretan, bai? Txuriaren ondoren, arnas hartu behar dugu. Zer egin behar da? Moztu behar zaio txuria horri apur bat bere luzaera, bai? Hau da, egin behar dugu txuri hori apur bat motzagoa. Bale? A ber,
bale? Eta gero errepikatu behar dut hori, bai? Musika egiten dugunean, bale? Pues, hori errepikatzen dugu. Bueno, ikusi duzuen bezala, bai? Arnasketa sakonak egin behar ditut, eta haize korrontea ez dut mosten esaldiaren bitartean, esaldia egiten dudan bitartean, bai? Eta horrela, gure soinua askoz politagoa izango da. Zer gehiago? 3. pentagrama. Sol, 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 fa, fa, mi, sol, mi, re. Jartzen du, bai? Sol, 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 fa, fa, mi, sol, mi, re. Bale? Horrelako zerbait. Arnasa. Vale? Sol, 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 fa, fa, mi, sol, mi, re. Haize korrontea moztu gabe eta artikulatzen ditut nota guztiak bai? Du. Mingaina, bai? Goiko hortzetan, bale? Du. Venga, jarraitzen dugu. Antzekoa da, sol, la, sol, fa, fa, mi, sol, re. 4. pentagrama, bale? Sol, la, sol, fa, mi, sol, re. Bale? Hasten naiz? Sol, la, sol, fa, mi, sol, re. Vale? Fa. Mingainarekin. Fa, du. Bai? Gero. 5. pentagrama. Do, mi, sol, vale? Do, kontuz do, mi, sol. La, si, do, goiko do. Vale? Do. La, si, do, la, sol. Vale? Joko dut. Goiko notei eman behar zaia haize apur bat gehiago, bai? Beko notei haize gutxi, baina goikoei, bai, eman behar zaia apur bat haize gehiago. Afinatzeko, ondo ateratzeko, bai, nota horiek. Orduan, 5. pentagrama, errepikatzen dugu. Esaldi guztietan, mesedez, bideoa gelditu, praktikatu esaldia, bai, hainbat aldiz ondo aterarte, eta gero jarraitu bideoarekin, bale? Joko dut 5. pentagrama. Bai? Gero, 6. Fa, sol, la, fa, mi, re. Fa, mi, fa, sol. Vale? Fa, sol, la, fa, mi, re. Fa, mi, fa, sol. Vale? Joko dut. Vale? Repikatu hainbat aldiz, ondo aterarte, gelditu bideoa. Eta gero joko dugu, 7. pentagrama, bai, azkena, fa, sol, la, vale? Fa, sol, la, fa, mi, re, onaino 6. bezalakoa da, vale? Eta bukaeran, re, do. Hau da, fa, sol, la, fa, mi, re, do. Bai? Re, do, kontuz horrekin. Bai? Bueno, lehen esan dut, ez dagoela isilunerik. Orduan, arnastu behar dugu esaldien bukaeran, bale? Hau da, lehenengo pentagramaren bukaeran, arnastu. 2. pentagramaren bukaeran, arnastu. 3. pentagramaren bukaeran, arnastu. Eta horrela, urren ez urren, bukaera arte. Bale? Bueno, orain, joko dut musikarekin. Badakizue, blogean agertzen zaigula
audioa, bai, laguntzeko. Guk jotzen dugun bitartean laguntzeko. Orduan, klikatzen baduzue hor, play horretan, bai, agertzen zaigu musika, bale? Eta entzungo da horrelako zerbait. Guk entzungo duguna, oraintxe entzungo duguna, aterako zaizuela, bale? Musikarekin. Bat, bi, bat, bi. Bueno, eta hau izan da, gure uso txuria. Bueno, espero dut nire gomendioak martxan jartzeko, bai? Eta, bueno, urrengo bideoan elkar ikusiko dugu. Momentu horretar arte, dena ondo joan dadila. Venga, agur!